Ariketa honetan, eskatzen dana da, ematen diren adierazpenak biderkadura eran idaztea. Hau da, ez dugu biderkatu behar bi x-ken bostekin, hiru bosten, hurrengo parentesiarekin, eta bar, biderkatu beharrean egin behar duguna da biderkadura eran idatzi. Horretarako, lehengo begiratuko duguna beti izango da biderkagai komunik dagoen ala ez. Eta adierazpen honetan argi dago x-ken bost gai guztietan biderkatzen agertzen denez, biderkagai komuna dugula bera. Orduan, x-ken bost hori, parentesi barruan, biderkagai komun moduan ateratzen dugu. Eta parentesi handi honetan, utziko ditugu, gai guztiak orain x-ken bost horrekin zatituta. Hau da. Ikusten dozu, lehengo gaia x-ken bostekin zatitzen badugu, bi geratzen dela. Bigarren gaia hiru bostekin zatitzen badugu, x-ken bostekin parkatu zatitzen badugu, hiru bosten geratzen dela. Eta azken gaian geratzen dela minus bost. Bakarrik egin behar duguna orain, da bigarren parentesi horretan dagoen eragiketa amaitu. Zatitzaile komuna ateratzen dugu bost, bost zati bat bost, bider bi 10, bost zati bost bat, bider hiru, eta bost zati bat bost, bider bost, 25. Orduan, geratzen da, x-ken bost, parentesi barruan ipinita, 13ken 25, minus 12 da bosten. Lehengo zatikia x bako adierazpena ipintzen dugu, eta gero x duna. Itxuraldetik hobeto geratzen dalako. Idatzi dugu, beraz emandako adierazpena biderkadura moduan. Orain, hemen egin behar duguna, zuzenketa txiki bat egingo dut. Bueno, ezin dut orain zuzenketa egin. Hemen, bi jarri behar dut. Bi. Horrela dago azterketetan ipinita da. Bueno, hemen ere begiratzen dugu ia zein dan biderkagai komuna. Biderkagai komuna, zenbakien artean ikusten dugu danak birekin zatitu aldirela. Beraz, bi izango da biderkagai komunetako bat. Beste bat, a izango da. Gai guztietan, a berbat agertzen dalako biderkatzen. Eta gai guztietan, i berbi agertzen da. Beraz, gai guztiak zatitu aldira, bi a ikarratu monomioarekin. Nola geratzen da lehengo gaia bi a ikarraturekin zatituta, bat moduan. Hurrengo gaia, 6 zati bi, 3, akarratu zatia a, eta iberriru zati ikarratu, i geratzen da. Eta azken gaia, 4 biaz zatituta, bi. Akarratu arekin zatituta a, eta ikarraturekin zatituta, bat. Beraz, lortu dugu, gure helburua, emandako adierazpena, biderkadura moduan idaztea. Hirugarren kasu honetan, ez dago biderkagaia amankomunik. Baina, nahiko argi ikusten dugu, gure adierazpen honek, antzekotasun handiak dituela adierazpen honekin. Hau da, pentsaten dut, idatzi aldu dela,
kenketa baten karratu moduan. Egia da hori, nik ikusten dut, nire adierazpen horretan, olako zerbait agertzen dela, hemen X jartzen badut, eta hemen 5 jartzen badut, X karratu, eta 25, eta hemen X eta 5 ipinita, azkenean A eta B ezagutzen ditut, beraz, A-ken B, hau da, X-ken 5, berbi. Kasu honetan ez dago biderkagai amankomunik, baina adierazpen honek akarratu, kenbe karraturen forman lortzen badut ipintzea, ahal izango dut idatzi, biderkadura moduan. Biderkadura nabarmenen formula honek esaten dabenaren arabera. Egia da hori? Barkatu. Guk aldugu ipini hemen 7x, eta hemen 1/3. Beraz, gure A izango da 7x, eta B 1/3. Hau da, 7x gehi 1/3, A gehi B, bider A-ken B. 7/3, ken 1/3. Kasu honetan, lehengo pausoa beti egin behar dut, albadut biderkagai komuna atara, eta ikusten dugu gai biak X-ekin zatigarriak direla. Orduan, X-ekin zatituta, X karratu ken 9 geratzen dira. Lortu dugu biderkadura eran ipintzea, baina ondinoko bigarren gai honetan ikusten dugu X karratu ken 3 karratu eran. Idatzita, argita garbi dago, hau dela, biderkadura nabarmen honen emaitza, eta beraz emandako adierazpena, X karratu ken 9 ordez ipinita batura biderkendura, ez astu X hasieran zegoela biderkatzen, eta horrela geratzen da biderkadura eran idatzita. Lehengo F kasuan ere biderkagai komuna ateratzen dugu. X argi dago, baina X karratu ere da biderkagai komun moduan atera dezakeguna. Denak zatigarriak dira X karraturekin. Zenbakiak danak dira zatigarriak 3rekin. Beraz, 3x karratu atera aldugu biderkagai komun moduan. Orain, gai guztiak geratzen dira 3x karraturekin zatituta. Hau, 3x karraturekin zatitzen badugu, geratzen da x karratu. Beraz, hemen x karratu doa. Hau, zatitzen dugunean 3x karraturekin, hau da, gure biderkagai komunarekin, 8 x geratzen da. Orduan hemen 8x ipintzen dugu. Eta 3. gai hau zatitzen dugunean 3 eta x karraturekin, ematen du 48 zati 3 16, eta x karratu zati x karratu bat, beraz hemen 16 geratzen da. Lortu dugu biderkadura moduan idaztea emandako adierazpena, baina pixkat gehiago pentsatuz, pixkat gehiago begiratzen badugu, bigarren parentesi honek itxura hau dauka. Beraz, hemen x jartzen badugu, hemen 4 jarrita, hemen x eta 4 jarrita, hemen daude a eta b. Hau da gure biderkadura nabarmen baten
emaitza. Non A da X eta B da lau. Orduan, azken pausoa da, parentesi hori deskonposatu biderkadura berretura eran ipinita, X ken lau karratu. Hau izango da azken emaitza.